La música es el centro de todo. Es algo que une a la gente durante siglos, durante milenios. Es imposible de definir y nunca nadie tendrá la respuesta, pero es muy divertido explorar. Aberatsen egiak alienatutako pertsona soien artean eraso arrazistak eta krimen matxistak hazten ditugu futbol zelaietan sartean. Mugikorra motorra, aberatsen autoa, boteraren nahiei eman diezu botoa. Utzizazu iPhonea, tantzun kantak diona, irautzaren doinuk ekaritzazu gogora. Arauak errotak estetikaren kanonak, ez ditu ikusten sisteman barnean dagonak, ditu behar dutenek mezurik ez badute goodbye! Estelatera biderik herrian bada laino artean izpirik ez inoiz pentsa Estelatera biderik herrian bada laino artean
artean izpirik. Sentipena, hainbat zauritu energiak duintasuna betiak erian iluntazunean sortu dugun argian, tratzaileen historia garaiek idatzia espetxetan preso da zapalduen egia. Latera biderik herrian bada, laino artean izpirik ez inoiz pentsa. Ez latera biderik herrian bada, laino artean izpirik. A ver, Gabon. Ondo inaldea eta asuntua. Momentu baten usteat kamari ez tala ikusi hoi bai. Gabon. Gabon. Ikaitz ta oian, eta Gabon txateo jendi, ez da idino balda hon. Ze moduz? Nik uste gure lagunak engo diela ikusten batzu behintzat, ezakit, patzi hautela, praima hon, gutxine. Hombre, praime baldin bauke eta botatzeo asmu baldin bau, nik hartu goiat, nik hartu goiat. Aportazioa, tio. Horiek. Bueno, pixket esan di uste lehen, egontzatela ikusten. Orduan bakizue hasieran beti izan hori diatela, pixkat zuen burua aurkezteko, así que hor dago, ez leheno galderia. Hasiz. Bitartin zerbezara. Ekaitz guri di, hortxe. Ekaitz guri di, horeretakoa. Bueno, pixka komentatzeko bai ikusiet pixka kanalan trajektoria, eta nik bai historia ikasiet, hemengo batzuk ez dela. Koño. Nik uste badola, nexua, historia gitarrista. Bai. Eta hoxe, eta bestela afizio maksimoa musika, eta hoxe, pixkat hori izango zen. Bai, ne partetik ere ni oian, triki lagunentzat, eta hoxe oiartzu harra izatez, eta hau ez dela, bueno, ingenerua. Ez historia hori bino, musikan zalia ere oso. Eta hola xen. Bat ingenieru izen da, en plan, karrera pixketola matematikuekena, da bestie letra purutakue, musikan ondo ulertzen zate. Nik uste bai, los extremos se tocan azkenean. Bai. Bai, komplementatza iristen gara nik uste, Ez, batek aportatzen duna eta bestiak. Beak nik uste perfekzioa bilatzeula eta ni gehiona ez. Kausa. Bai, kausa. Orduan bilen artean. Yin-jan, az? Yin-jan, hori da. Bai, izan leke. Orduan, komposatzeako orduan, adibidez, nola jute gazuntu, ideiak zeina ikartzetxik.
Danok, Bai, bueno, normalin konposatzeko prozesuan biek aitzen ga igual bat, ez dakit, akorde batzuk dazka, edo gitarra zati bat, o beste bat, eta igual melodia bat, edo antzeko gauzekin. Oida, nik uste azkenean, gu bilak atxaldetan nahiko libre goten gara besteakin konparatuta, orduan beti lokalea etorri, atea, eta bialtze dugu beste gutxora bera audiotan eta zeite egun. Ero horren arabera, juten garatzen pixkat, egia esan, kuadrilla bastante musikazalea dakagu, eta denak baien iritzia emate dute, eta piskator saiatzen gaiten. Eta oien, txegutan eta hola gero hor denan artean baldintzatzegu pixkat, bateriak edo bajoak imerduna, edo ze gustatzen jenta zenez, eta pixkat demokratikoa ba. Vale. Orduan ja erantzun dezue urrengo bota behar nizuen galderatako bat. Demokrazia la diktadura, demokrazia zeate orduan. Bai, bueno. Ez que, nik uste... Bai, bueno. Nik uste gubila juten geha, eta nahi dugu izan pixka diktadura, ez? Gure ideiak aurrera teatzea, baina gero beste, taldeko beste erakuste dugu, eta hor ja, tentsioa sortzea esan dezakegu. Hola ez, bestia bai, eta hola, baina oso ondo ematen geha denak, eta nik uste... Batzutan gero bajoak gure hor hartzegu bere diktadore puntua, eta igual zatego hau ez, o bestia bai, eta kaso inber batzutan. Baina, esan nahiat, azkenin danon hartin erabakitze zuela, ez? Kantuen undi noa joan. Bai, gutxi gora bera. Bai, letran tematika eta olare bai, saiatzen geha denen artean hitz egiten. Eta kantua sortzeako ordun, lehenengo zuen riff egin azte kantue, ala melodiare ipaudegi goian? Melodiatik hasio izate kanta bat itxako ordun? Bai, bueno, normalin, base bat edo jartzen dugu bai instrumentala, eta gero horren baitan, igual melodia bat atetzen badugu edo, horrekin jarraitzegu aurrera. Bino bai ezakit. Segun, kanta. Ja, vale. Eta hori, lokalin gexenetan, ez? Etxetik igual ideian bateo bai, baino gehiago lokalego lana etxezu, ez da? Bai. Oain justa azkeneko aldian pixka gutxi baino. Lehen gurtian, negurasoak pentsatzen zuten erua ginela. Egun guztia hemen, bueno, neia nahiak esaten zian, estás loco, eta ni, no, soy músico. Es diferente. Justifikatu, Pixkat obsesiua bihurtzen zen batzutan, baina, ongi. Bueno, baina... Gustatzei guxaltxa bile. Azkenin lokaleko ordu hosek eharra, musiki jotzen nahi ezela disfruta horiek, azkenin... Nik uste zorion txor nahi zela, bestela... Bai, eta gaur nik uste, arraroa, askotan ideia gehienak eta horre tortzizkigu, beste askotan igual juntatzen za beste lekun batian edo, eta ez dia garatzen ideiak edo, eta horrezakit, magia puntu bat edo. Zabar da lokalak laguntzen duela udarantzea, kago hemen pistina, bestia, orduan etortzen ga egun guztirako, sartu zaio gela, baina kuadriako planare aldain, barbakoa eta hola, eta hola, zerrexak bateatzea, bai. Hola edo zei. Bueno, itzengo jau, jungo nahu egun baten. Barmako eta gitarra ba. Bai, hoi da. Bai, konbidatu. Ai. Zuek musika ikasi dezue, ala autodidaktak zeate? Zena, teori musikala eta olako gauzek landu dezue? Bai, bilen kasun bakagu solfeua, eta gero, bueno, ekaitzen partetik uste dut bajoa ikasi zuen. Bai, eske hor, polemika galanta dakat. Bajua ikasi ban? Lau urte bajoa ikasi nun, eta gero eske azkeneko 4 urtetan junaiz parrandatan, baina bajista bat hartu, eta vacilatzen. Igual txistea botatzen, ¿cuál es la bebida favorita de un bajista? La tónica bakarrik, eta hola. Pero, claro, jendia enteratzen ia, Hipokrita hutsa. Bai. Bau, estikerra ni bajoak inta, hola, Meme ba naiz, barrilla, parte hortatik. Eta ne kasua, gitarra klasikoa eta ikasi nun, eta gero elektrikoa pasan nintzen, eta pare bat urte initun irakasle batekin, eta gero bai gainontzekoa nire kabuz. Arki. Eta orduan, ikasitako gauze hoxek erabiltzeke uste sortzeako orduan, ala geixo de gauze natural bat, momentun belarrexek eskatzei ustena, o... Nik, esango nuke, azkenean teoria musikala apoio badela, baina nik esango nuke ideiak orokorrian bastante guria diela. Bai, ez dakit. Azkenin base bat bakagu, zerrek sonatzen digun ondo edo gaizki edo hoi barneratuak agulako, bino. Gero nik uste azkenin guri gustatzei gunakin edo ongi sonatzei gunakin jarritzegula beti aurrera. Bai, igual batzutan ezakit, hemen septima bat aldain ezakiz, bino, detalle puntualak dira, ez da hor oso arreja tabla eramategun zehose. Ja. Zuek nola definiuko zenukete zuen taldia? Etiketak, basaiat etiketak jartzi askotan zaila dela, baina etiketak balixo deben mundu hontan?
Ez que bain igual primizia eman behar de baino. Bai. Bai. Justo pandemia eta gero, bueno, txoka aukeratu dugu ja komunikatzeko. Justo, jota tiro taldeakin nutzin dugu, o deskantxo bat hartu dugu, eta sartu gara beste proiektu batian, rockeroa. Azkenean gure influentzia beti txikitatik rockeroak izan dira, esan daiteke, hard rock, metal dena, eta bain, pixkat, zagit, pandemiako eman zigun asko pentsatzeko egora horrek, eta gehiago, musika berria, o... Bai, ezakit, beste influentzia batzuk ere azkerin, eta nik uste ere pertsonalki garatu gilen, edo ezakit, musika guztu hoi beste norabide batea hasi zen, eta azkenin, pues, horta baldintzatu igu, eta bixe, gaur egun hortan diargo. Taldeki berdina izango zeate? Jota tirekoak aldatu ingo zuen. Osea, abeslaia junin da, eta ni jarri naiz abesten oain, gitarra eta abesten. Vale. Doble lan. Doble lan, ze moduz horrekin? Ni uste ondo, azkenean gitarrista izan da pixka bat doego punto, pues hain imaginatu, osea, mikrofonoak inta, bueno, Instagrameako elegante, bai. Igual, komentatzeko ere, izena... Bai, izenana justo nahiko, bueno, euskaltzaleak baga puntu batian, eta frikismo maila batea iritsi gilen hor, eta ni justo Larramendik euskal idazle batzenak ezea batzekan iztegi bat, irukoitza, bai, latina, euskera eta gaztelerana. Bai. Eta egun batean, biratzen ondu nintzen hor, beak sortutako hitz ezberdinak, eta antzeko gauzak, eta goietako batin kasualidadez aurkitu nun, eta aeria hitza. Eta justo bertsolaritzan eta asko erabiltzen zen leheno, eta melodia edo doinu san nahi du. Aeria. Aeria. Earra. Atxekin. Atxenun, hasieran? Ajeria, bale. Engatenaek, jota tiro, koma, ajeria. Edizioa. Etxo. Hartara ya. Joder, jate igo. Pinpan. Eta hola, eta justo komentatu nien taldekidea, joi, izena eginela bilatzen tal, eta gustatu ziren ideia, eta oango zorrekin, guaz aurrea. Bai, ona. Eta momentuz ze plan daukezu, kontzertu eman, disku bata, kantuk sortzen nahi zeate bendik? Oain egia, pixkat, lehen urtetik honea diskoa sortzen, eske jota tiron pixkat izan genuen punto polemikotako bat ozan, nebintzat pena maten zian, abestitan punk izanik, igual, ez genula denbora asko sartzen komposatzeko, eta hola, oain justo baiga kontrakoa egiten, abestiak hartu, kriston paliza eman estoan lokalian, baina, osea, dakau proiektua oain diskoa bukatu, urrengo urte hasierako bukatzegun, jaitugu 8 abesti hola. Eta ja udararako lehentxio aldegun grabatu, eta udararako ja kontzertutako plana izango genuke, baina, Ja, bai, ez teik momentu honena etorkizuneko planak egego, ez? Baina, bueno, idea horrekin zaudetela, ez? Ondo. Ni metalzale bezala posten hauke punk rocketik metalea etorri bazeate, o hard rock gorra o batea etorri bazeate, ni posten hau. Baina... Bai, pixkat... Esan berrean jota tironen nabaritzeala, ez? Punk rockadek, baina nabarmentzetu puntu batzutan gitarra doble hoxek eta distortzixotan daren nabarmentzek, ez? Metalan influenzio hori badaula. Bai, azkenin matiz txiki batzu dazka horrezia oso nabarmenak ez dara. Eta gehien bat talde horriak inde 80ko hamarkadako musikan edo nahi genuen antzeko soinu aldortu edo ezakit. Hortikan jo. Suene duro azkenian. Nostalgiko. Behar da. Ados. Txagat, kompozizio aldetik zeuek zehose geixo esan nahi baldin mazu, bezala gaia teknika galderata pasago nauk. Kompozizio aldetik nik uste gehiena esan degula. Bai, nik uste baita. Oida, goraintziak ematea gure lagun urruile bai, horrengo dela ikusten, eta laguntza asko, beak musika pilaten du, eta melodiak iteko garaian, eta justo baintxo bertan asko egaz pimarratzen zati hoi, eta laguntza handia. Ja, Kriston maikina. Letretako bai, emaitzei goraintziak eman, eske padrilla guztia involukratu, bardun. Letrak ateatzea kostatzen zaizua? Bai, bueno, denetik do. Eske nahi gehiena kostatzen zaitena, ezakit, letra batean, iten saiatzen naizenean, saiatzen naiz, benetan sentitzen hau espresatzen. Saiatzen naiz reala izaten letra, ez izatea pixkat, relleno taulakoik. Orduan, klaro, letra bat iteko inspirazioa etorri arte, eta benetan nahi gustatu arte, denbora asko tardatzet. Orduan, kuadrillan dakagoa inbertsolari bat, eta pixka laguntza egu, nahiko poeta da, eta gustatzen zaio gaire.
esateik kaixo beat bat bostek, zuek bai zehaztela melodia nere belarrientzako hori zuen lagun bat izango ala imaginatzeat. Bai, seguro. Eta, bueno, txateko da naire kaso ikiztizuete, baina ongitorrea noi, Iki, Unzumaria, kaixo, zitalko, miau. Jendeak nikak jartzen Twitchen batzutan ez asko pentsatzen, Originala dia bintzat. Eta ero, oian 71 gabon. Vale, teknika aldetik, ze esango zenukete dekela zuen teknika favoritu, bauk uste hola asko eki gustatzen zauzten zeo zer? Nei bendinak, zehoz esateko, ez dakit. Osea, azkenin emozioa edo sentsazioak transmititzen, osea, gehiana transmititzen azkin teknika iruditzen. Bai. Nikola pixkat, osea, gu ezagurtu aurretik, nik esango nuke, nik gehiago naizela gitarrista ritmikoa, osea, asko nahi punk rock zirkulo hortan, eta teknikai garrantzia oain eman jot, gehien bat hau sartu delako taldian, eta osea, teknikoki hau eske bluesman bada, osea, Steve Ray Vaughan eta hola... Bai, lehen atxuia zehoze, gerore, zehoze jote egun. Hoi da, Bai, holako... Azkenean, ensaiota etortzen ginean, eta ikusten nun teknikokini superlimitatuan eola. Orduan, klaro, etortzen nintzen, eta hor kompetizio txiki bat bezala bat zeo, baina, bueno, dekaiera zeu. Pero que ba, azken nire elkar elikatu iten gau, osea, gero nire behan aldik asko ikasi dut, osea, ez da, bakarra norbait pertsonala. Igual gitarristak problema hori bazauke hau, ez? Beste instrumentistak bai, baina gitarristak gaitu espezialki ego asko aukeun... Bai, espezimena. Eta oso ondo matea izire parin da honagin, eo ez aiz oso ondo maten. Así que alde hortatik... Postenak. Asko maite, asko. Eta, ik oine, hasia izela oine, ekaitz pixkat teknikai garrantzi gehiago maten, nola lortu dudek teknika gehiago, edo nola aiaiz teknika hori lantzen, rutinaik edo baukek? Ni rutina baino gehiago, gehien bat, entzutei tutlikak edo olako, igual, gustatzen zaizkiten abestiak eta saiatzen naiz ateatzen. Eta gero hori kasitako pixeoak, pixka fijatzen ebai, nola jotzeu, ze motibo bat ikiteu hau, osea, pixkat harmonikok ire bai, zeba sartzeu hau. Eta saiatzen ez aplikatzen nire teknikan, baina hain galtzen zait. Bueno, poliki. Eta igoian, nola lantzek ire teknika, edo baukekola praktika rutinaik? Praktika rutinaik ez, bino, gaitzen pareko, osea, igual, bai, gitarrista asko gustatzen azkinak edo, saiatu kantak ikasten, edo asko gustatzen hori improvisatzea, eta askotan orduak pasa bakarriko hor improvisatzen gelan, eta ez dakit, azkerin hor, denetik pixka. Ja. Gero igual itzengo jau, aipaudek gustatzen zaizkizuen gitarristak eta kantak eta hori, gero sartuko bat jugor, baina, bueno, iritsi momentua, tapinaren testa, a ber, zer daukezuen eretzat? Baina triki. Asi zo. Nif. Biok. Biok. A 4 manos. Otxe, a 4 manos. Buah, hori temazue flipan, oiat. Lugo berde? Ez daki nahi zu nahi. Bastante txaputa, baina. Ba, ez den egizkion. Nikola pixka jotzeko. Bueno, segitzeko baina. Ondo. Aprobado. Nik ez dakit, osea, Nikolako kanta gutxiak izkit, pero bueno, improvisatu alda. Arki, aprobado, inire. Joder, bai, zera. Kamara pixkati jotzego igual. Bai, onja egotuek. Gitarrantzat. Gitarra ikusi, baina egotzuek. Oinarte, kontura honauk, ja hau 15. gitarrizketiek, eta oinarte etzo bat galderan txuletik beturein, baina ja oin petzaia etxea ze galdetu betu ingozoa, eta oin jauel hasi gotuk galdera bisket txele horik, baina ja teknik aldetik etzagoa dola ze asko galdetzeko, ze azkenin, ze gexo galdetu lehiaten, ze etxe usten teknikiei buruz, zango genikek, ze gustatzen zaizuen, eta test puta hoi. Orduan, hemen sartzeiat subgrupo bezala pixkat soinuen apartaue. Eta alde hortatik ze erabiltzezue?
Osa, gitarra modeloak eta hola? Bai, bueno, gehiago igual ampli eta pedalerak eta holako gauzak. Vale. Eta ero zuen main gitarrare bai. Gehien erabiltze zuen gitarra. Bai, ne kasuan behintzat, osea, ja urte pare bat, nihu hemen atzian don Blackstar bat da, Series 1 5 batioko bat, eta pixkat, rock, hard rockea bideratu hau, eta ez dakit urteak nihu ja horrekin, eta egia zen oso guztuan nabil, eta hoxe ez dakit. Eta gero pedalera aldetik, bueno, justo lokalian dakat, bino pare bat overdrive, fuzz bat, eta reverb bat, bi reverb. Hor da kapat, amoiez, goian txurilla ikusten. Bai. Sonido bat, baina, burua jutez daizu. Bai, eta... Klinetako eta... Eta hoxe, eta gero guagua bat, eta gutxi gehiago egia zen. Ez da gehiago nik uste. Ja. Eta ikaitz? Bai. Ni justo bain, justo ikusi nuen honek ekipo nazakala eta hola, eta udara hor pasanun Carrefourren lan egiten, eta zer hoxe, JCM 800 bat. Hostia. Bai, azkenian, eske beti gustatu izan zaiten sonidoa izan da, eta pixkat bilatua zeon. Eta gero pedalan aldetik, goa bat, korusa, afinadoria, overdrive bat, eta dileia. Baina, oain, movida galanta da, abestuta pedalak ematia eta dena, josuz, baina, kristo. Bai, imaginatzea, bai. Bai. Eta berez, antzeko, osea, eta erabilera aldetik lehen ikuste pedalei bai amplia antzeko erabilera, eta soinua atetzen jogula edo. Glin gehiago etie bilako uste talde berrixen, ala distorrakin, jak esan deuzten reverb bat dilex eta bar dauzkatzuela. Gitarra garbi gehiago bilako etxezue, ala riferoago hili gozate. Ezakit, bietatik, nik uste gehiago distortzioa dela, ez? Orokorrian, bino, bai igual zati batzutan, o kanta espezifiko batzutan, bai zati garbilak doztela. Eta ze gitarra erabiltzezue baita? Bueno, ni justo berez leno Les Paul bat nekan, tribute bat, 2018koa, eta gero erosi nun, bueno, gaur egun ere lehenengo gitarra dena edo, gehien maite dutena. Eta justo, Fender bat, Stratocasterra 2018koa. Pastilla dobleakin. Eta pastilla aldatu nion, bikoitza jarri nion, eta hori ezakite American Original edo ezakit, serio horretakoa. Earra. Bai, egia esan oso guztua, honekin, bueno. Gaina taldetik kanpo blues egotzeko ere gitarra oso ona, ez? Bai, esan berda, eta gero soinu aldetik ere, osea, komplementatzeu zentzu guztitan. Azkenin genero guztitan moldatu alda. Bai. Ez hori jartzen zu screamer bat hola, eta que te huele la cabeza, nola sonatzen. Bai. Fenderra azkenin hainbeste urte ondek merkauen, ez? Fender, Marquis eta Stratu bebeare, todo diosek erabilidik, esan nahiat. Bai. Eta zerrengatik. Bai. Eta etxakat ezautu zuen mitiko Ingi Malmsteen, Ingbai, arek adibidez, horiek, arek adibidez, Fenderra ikusi ze soinu bat tatzezoan, esatekela arrokerua ezin. O Van Halen beha, bueno, modifikatua, baina azkenin basian de Stratocasterra antzeko zeo zezela. Eta askoz gexoke, bai, azkenin gitarra oso mitiku, Eta... Ez ekaitz esatenean X gitarra erabiltzekan. Ni gero, bueno, bi ditut. Eske justo gotzete bai elektrotxaranga batian, eta orduan horreako erabiltze Telecaster bat, baina puentean bai pastilla doble batekin, eta gero Les Paul Studio badakat. Txurilla, politxa, oso bilatu haure. Ze urtetakoa? Da 2007koa. Ebanokin nintzen azkeneko urtekoa, osea. Harrapatu nun hor, bai. Eske, hau, gitarrizketa beste batzutan komentatu izen di hau, Gibsonak, nire ustez zentzet Gibson kiebranetako arrazoietako badala, hori ez, gaur egun Gibson bat nahi dunak ez duela Gibson berri bat erosi nahi, 2008 batekoa, nahi dik, zaharragoak, azkenean soinuan esateide desenteko aldaketa da hola, ez? Bai. Nik entzuitutena bintzat, bai, nabari da, gero lokalian bakago lagun batena 2006koa, eta eskizakit, diferentia da soinua, altzaitzu gehiago gustatu ez, ez da berdina, esan daiteke. Bai. Bueno, Talespola, bai, Marshallenen entxufatu, eta horreke bai, eske sonatzeo, rock and roll. Definitiban, bai. Kombo oso mitiku hori da, ez? Gibson eta Marshall. Bale, txakiat, nahi ba uste zehose gexo esan, aparta gontatik, teknikiai buruz, soinuei buruz,
Ba, ez dakit. Bastante frikia gare bai soinu aldetik eta hola urte asko. Guztre bai nik uste tono bat bilatzen, edo. Eske, gu azkenean nik uste, bai, parrandan ateatzen gan bakoitzean, gure helburua musiko bat hartu, eta soinu bat azitzein. Berdin du, reverb, gitarras, berdin du. Lenguan nintzen, Andonioek egite ikusten kinto kontenedor, urtzekoak zeuden bai estuan, kamerinoan, atozun Les Paul custom bat, ni nintzen zuzenian, a comerle la oreja. Bai. Bai, ostia, custom bat ja hitz potola juk, Bai. Ja, ostia. Bai, beste movida bat, ja. Bai. Orduan, soinuan oso frikiak zaten, plan, ekualizazizuk eta holako gauzak, eta asko kontrolatzen zuen hori. Bai, bueno, oan, justo ekualizadoriana, oan asiga pixka hor saltxatzen, osea, bai pedal ekualizadoriak inta, bino bai, egunetik eguneak gehiago bilatzegu bai, soinu justo bat edo ezakit. Gero hori azkenin mezklan eta taldian taena, pues, ongi sonatzeko dena. Claro. Eta hori azkenean, eske, nahi iruditzen zain mundu bat, sartzen zeana, baino, inorrek ezaka inungo ezakit soluzioik, ez dago tono perfecto. Osea, jartzen zagun batean, sonatzen zu puta madre, baina hurrengo egunean entzutezu beste esto bat, eta venga, berriz, eta pedal gehiago, eta diru gutxillo, eta hola, gitarristan bizitza. Nei amorru geixen ematen zikena, iazte ez gitarri jotzen, da petxatze, gitarri jotzen ikasti nahiat, ez da? Azte ez gitarri jotzen, ikaste gitarri jotzen, da jatzek momentu bat konturatzea izena, soinueatik jakin berra hugekela, eta beste gauze totalmente ezberdin badala, ez? Eta ni neurik izton amorru matezik. Ez nago oso trebi egiz esan soinu aldin. Baina, eta zuek etxin da soinu txartelak da erabiltzitzezu zeuen gauzak eta grabatzeko, eo estudioa jutezate zuzenin? Bai, gu justo, nik bere garaian ezagize ba, ikusi nuen Jaime Altozan bideo bat, como grabar en casa. Mitiko bideo. Hoi da, eta erosin nuen, soinu txartela, hola, sin más, izan bideo urte aparkatua, eta bain, hartu egu pixkata zigea sonido pixkatxo bat ikasten edo YouTubeko tutoreletatik, eta taldean grabazioek eta hemen iteitugu lokalian, sartitu gordu pila bat editatzen ebai, jakin nahian gauzakoitza zertako bali joan, eta nik uste asko ikastela, bakoitzak grabatzen, talde berri jaitan nik, gomendatuko nien lehenengo gauzetako bat, erosi metronomoa jarri eta estudiora juteko ere bakazu background bat. Bai. Bastante sentua. Eske bestela, esan. Ez, gero estudioan maketatxo bat edo eramaten bazu gutxi gora bera kazun soinu ideiakin, eta azkenin asko laguntzeu, eta gero ere ikusteko nuntxuzun akatxak, eta ez, eta lantzeko ere bai. Guztia. Bai. Eske egizek estudioa jatzen maiz, ni pertsonalki hundi nagoen estudio baten, ja urten jutegean zehozeetia, geure taldigina, baina imaginatzeat ez tala, ostia, jute baiz inoiz zer grabau gabe eta puta ideik euki gabe, dirua otatzea. Gu junginen lehenengo aldian jota tirokin, eta ze izango genitu, 17 urte 18, produktoriak eman zegoen paliza bat, denetik esan zigun, pero no podéis venir así, ez akize, kasi negar ezatea ginen, eta asko balio izan zigun, profesionalizatzeko, rutina bat hartzeko ere bai. Eskarmentatzeko. Eskarmentatzeko. Ja. Bai. Eta ze estudiotan grabau berdezue aerian disko berrixa? Justo, nik komentatu nahi nun, baina norbaite baldin baitu txateko norbaitek edo ideiakola estudio potente batenan, nahi duguna, dirua, problema bada, baina dispuesto gaude sonido nateatzeko, ez dakit. Dirua jartzeko, gehien bat, beti izan ditugu, nik uste gogo gehiago medioak baino, eta bain bakagu gogoa, ja egala inbeste ordu sartzen estudioan eta gu guztua gehatzeko estudioko lanakin, soinuakin, proposizio aldin badaude, gu hasi gabara jatzen, baina hendikan ideia asko ezakagu. Nik gomendaule ikizuet, entzuteko anker taldea, atxaila dezautze zuen. Zautzeitu, untzuta, Horidek. Hauen maketa, hauen diskue, grabaudik, Aimar Metalek, Aimar Ibarzabal, txaila dezautze zuen. Eta horidek, bigarren gitarrizketa izan behakin, eta ankerregu izan zian, hori nahiko prezizio honi bezala intzebela, eta igual interesa oleik ezakzue. Bestela, Gasteizen bazekea dadala estudio bat, Children talde metaleroko tipuena, baina sonatzezik tipu kiston pastoiek zehatxegula. Oso ona omendek, baina, klaro, azkenin hori ez, balantza hortan topau erdek dirue eta kalidadi ez.
Oreka bat. Bai, bestela taldean zema beha, 4, 8 giltzurdin, bueno, baten bat saldu, eta... Ingo estudioa, guzez. Bai, justo hoi hartzun ere, azkagu Meka estudioak, eta justo hoi, osea, La Oreja de Van Gogh, eta talde asko ere ibilia diena, pero, Ez que gau sartu ez, presupuesto eskatzen. Horrek ez merke itxura ikaz. Ez bate. Gero ez dela baita Gaztain Studios, Griseseko Einaut Gaztainakin. Hoi behitu genuen. Bai. Ez que justo rodeo bastante entzutegu, eta behain lehenengo diskoa ordo grabatua, eta... Osa, brutal, sonido... Bai. Botako jogu, a ver, kaina. Bota berko, a ver. Kaixo, 2-5 Meka esan di baita. Bai da. Eta oianek esateik garate, merkea ez dek, baina ona bai. Vale, bueno. Osa, apuntatuko ditugu, dena, Bai, osa, bai. poli libreta, eta bai. Oiek. Eskerrik asko txateko guztiai. Eta, bueno, jana ebeldi mauzte pasagoa pixkat gusto pertsonala neo atalea. Galdera zailenak hemen zitoztek, nik uste oinarte indizkiaun elkarrizketatan eukiaten esperientzixati behintzet. Bateik galdera errezak dila, baino, ez ditu baina errezak. Así que, hasiko nauk, leleo galderikin. Zuen talde gogokoena? Bueno, nik... eske... Eta bai, galdera hau... 3 esan bai. daitezke nahi bazue. Hoi da. Ez, ni banekin galdera hauen gozela, eta eske zaila, ze bizitzan eta bakoitzean bat izan dut. Orduan bat esatia, nik esangoet, orokorrean, ne bizitza aldatuzuna ACC izan zen. Nik entzutenun, aman musika, 40 principales, eta aitan lagun batek nahi zena ekaitz da, eta beti deitzen zidan, Thunder. Egun batean, jarri nun YouTubeen, eta, me voló la cabeza, hor hasi nintzen, lehenengo gitarra izan nun, bileda erratzakaster, erratzakin hasi nintzen hola, solioak iten air gitar, ezakize, eta ni hor hasi nintzen musikakin, nun, David Bisbal, bai, a full, gehiago eman, puro, energia, rock and roll, bai. Eta nik aukeratzekotan enintzake zibituko batengatik, ze, azkerin etapa asko diare bai bizitzen zehar, pero bat hola kariño asko jotena Black Sabbath izango zen ikuste ere. Ze azkerin soinu ilun hoiek edo ezakit, metala, punka eta pixkat, de bai bere garaian denakin hautsizun talde bat iruditzen hau, eta ezakit, hola oso gustuak. Joko zen nugete bakoitzek esan deusten talde horren zatitxo bat? Bai, hasi zune gazu. Hola, motibatzen zauzten zehozea talde horrena. A ver, Tonos nahastu naiz? Earki. Ni Black Sabbathena kariño asko jot, Electric Funeral ezakit. Sonatzezik. Eta godak azati bat hor. Oso funky izen de hori, eh? Bai, ez? Fusio, no? Estratuan ta... Bai. Eta gero, Euskal Herri mailan nik esango nuke bai, hola, aipatzeko bai Sutagar, eta bai berri klasikoa dira, baino. Ni justo, lehenago lagunak entzuten zuten kaotikotan, nahi taia erakutsi nion, eta esaten zian, bai, mierda ez ezta. Lehenengo Sutagar erakutsi nion, eta bea oso zalia izan da gaztetan, eta esan zian, azkenian talde hon bat hemen, Gorodios, bai. Godozabel, kanalontan, Godozabel. Hoi da, Godozabel, brutal. Eta gero lare, itoitz eta olako... Hombre, oieke bai. Osa, azpimarragarriak nik uste. Bai. Nire antzeko. Bai. Ikusi diat zuen diskoko karatulan azaltzeiela disko ezberdinek, ez? Adibidez ikusi txat hori kaotiko ikusi diat, Sutagar ikusi diat, Glaukoma ere. Azkenin euskal musikako estilo ezberdinetatik eatezue,
Gabon danoi. Torri jugumen nik uste bai, arkakuso gehintziduke bost pertsonako raida. Mila esker arkakuso. Hortxe. Bai, nik uste azken inde taldeko partaide bakoitzak, osea, gustu edo influentzia ezberdinak dazkala zentzu hortan, eta pues, batzukoi bai, irrigi edo antzeko mobi eta gehiago jotze dute bestiak metalea, rush edo antzeko mobidak. Eta gero bai, hemengo musika ere, osea, Pantxoa eta Peio ere hortik edo. Bai, esaten. Bai, hori ere bai. Bai. Niko, azkenean, leheno nik uste gaztetan eta nazioa nintzela, osea, ne musika, eta hola, baina, hasi nintzenean behin euskera zentzuten eta, osea, nik uste, osea, azkenean rap, trap, dena, osea, rock and rolla, funka, osea, gustatzen zait, burua nahiko irikia izatea, azkenean ebai, osea, prejuizioekin ez jokatzea behintzat, osea, ondo sonatzen bagut, nik merita matik da behintzat musika. Bai, eta azkenean egeo, osea, gure inguruan ez daude, hola talde asko, osea, adibidez ez dugu jerrin edo inguru horietan don talde mugimendua rock and roll edo punko edo antzeko estenan. Eta gero bai, adibidez txiltxoko edo bengo eta antzekoak ere bazkagu hemen herrian, eta, pues, osea, zer remedio, hemengo artistak sustatzea bine, osea, azkenean guk laguntzen ez bai gure, nahiz eta igual gure rolloa edo gustatzen diguna ez izan, bueno, beti laguntzat eskertuko dute bai ere. Bai. Ondo. Vale, taldi galdetu izuet, oin txitorre gurrengo galderia, diska gokoena? Ezakit nik. Neik igual disketan bat aukeratzeko, bueno, bat ez, lau aukeratuko nituen, Led Zeppelinen lehenengo lauak. Asko gustatzen azki, eta nik uste rock and roll aldetik ere, oso historian markatu zuten diskoak izan ziela, eta buklian izan jut. Nik, eske zaila disko bat aukeratzea. Nikola, kotxean viaje luzea dakatenean beti jartzetena igual klasikat, baina Nirvana Nevermind, hasieratik bukaerara. Zantzan, 18 urtekin asko markatu zian talde bat, eta nikan nostalgia puntoi badakan eretzat. Euskal Panoraman, jaiotze basatia, eta... Neire geho rip eta holakoak, ripen mundo muerto. Bai, ez egit. Denetik pixkat. Ados. Eta, ja bukatzeko, galdera celebrin edo galdera hauen Trinidadia, esan diau taldea diska, kanta gogoena? Niko, esango Thunderstruck lenguagatik, eta naiz asko guztiko, baina bai. Pues nik ezagit, nik enuke jakingo bat aukeratzen ikuste. Vale. Ezagit. Nei berrina iguale bai jainko ateoa beti asko gustatu izan zait, ezagit. Eske berrin denak egia esan, eta zutagarrenak gehienak bai, eta tolasten bagea epokaka dijoa. Bai, nik uste ez, igual bat aukeratzekotan Nirvana nola zen, You Know You Are Right, justo atea zuten azken kantetako bat dela uste. Nola esan da etzik sonatzen, baina... Bai, ezagit. Bueno, bai, hor, hilatu altzo bestela. Vale. Aprobetxatzea, dekait, esateko jainko batean tutoriala daula YouTubeen, kanalin. Ai, ikusi jadakat. Ai. Hombre. Balixo izen altzian zeo zertako. Bai, nik uste, gehien bat olako kanal banik, eske faltan botatzen un Euskal Panoraman, osea, bai, gitar jamsta bakazu, baina hola Euskal musika iteutenak, eta nik ez dautzeizun nik uste zure kanala, teazen unetik, osea, bastante, osea, eske, ezakit, ezazen unzukingo igual nik ingonun, eske nik ikusten un beharroi, eta oida, hemendikan, zoriontzia, lanangatik, un poco peloteo, baina egitan. Eskerrik asko, tio. A ber, nik egitxe izan kanala tanean, hori, ni relativamente gitarrista berrixen hauk, onja, 30 urte zauzkea, baina 21 egin hasi nitxean, tekela 15 egin hastea izela, eta ja, garai hortan, 2013, garai hortan ja YouTubeko tutorialak topea zaudean. Eta ja urte hasetan ideia hori gaun eukienean nik eta lagun bate, baina, klaro, genekien nundik hasita zea, azkenean, petxonean egin takitxo. Eta egia baita justu azaldu gala, Asier Zazpika izeneko beste kanal bat, aregi jizki gola pixkat kantu akustikoak eta hola. Bueno, behintzat oin zehoze baziok, ez? Ondik gene, oina azken aldixen Twitchen geixo moitzen hau, baina igual egun ematen ingoiat tutorialen bat, aerian tutorialen bateo. Bueno, hola bai. Joder, ojalá, txan. Tonalidade favorito igual da guzti, pun.
Ba, ez, bueno, zera, ez, estandarra bino... Semitono bat berago, osea, mi bemolen afinatzeko gitarra, eta normalean Ja. mi jutea beste gehienak. Abesti gehienak Ahotsantzate bai. min, ez? Oida, ni gainean nahiko perfil grabea daka, eta ondo, osea, bastante eroso sentitzen naiz tonalidade hortan, orduan, hortik jotzegu normalean. Bai, ez dugu urrera ez da atzeko mobi eta jotzen. Oaingoz. Oaingoz. Berri txarrak gustatuta eta dropa ez dezue planteatu. Berez bai, baino... Bai, simaz ez dakit. Inoiz ez jarri ez dare hor dropakin jolasten. Nik uste hoi dela mundua, nik ikusitut inguruko gitarristak mundu hortan sartzen, eta no salen, osea, ja sartzen zea, si bemol, no sé, eta hoiek ja, egun batean sartuko gara nik uste, baina, hain beste etapa batean gaude bain dikan. Inozentia gea bain dikan, ja sartuko gara infernura. Ze soka kalidade eta, kalidade ez barkadu, ze soka neurri eta marka erabiltzezua? Ba, sin más, osea, bat konkretua ez, bueno, ez dakit. Bai. 10ko kalibria normal. Hoi da, nik bai, eta gero... Lo que haya. Osea, soka edo zer igualdo. Ez daukezue marka fijoik ez daukezua. Nik lehen Ernie Bolt. Bai, Ernie Bolt, eta Dadario kain, zera, pakak bastante merke ditu, eta... Oida, Dadario, bai. Gero ja, puretagoak izatean, elixirta erabiliko txugu, ja, de gente... Interesante, bai. Hanik Dadario iribiltzea baita, Dadario marka nahiko zea. Bai, elegantia da. Bai. Eta pua aldetik ze ibiltzezua. Niko antxe bertan, osea, 3 urte nijoa pua bat erosi gabe. Osea, nik erabiltzeitu dut gure lokaleko patxin puak. Karri zituen igual 200 pua, eta ni hor juten naiz pikatzen, egunero bat, gatetxia. Patxi zerre, bajistia? Patxi gitarrista, eta nik uste inguruko honen, eta tipoa, lokisimo. Osea, jotzeu bluesa eta hola, ditu igual, 50 piko urte, bizitza guztia jotzen, eta... Toka baina, sete bala, oia. Referentia izan du gure, bai, gu honea torri ginenetik, azkenein influenziatu zigun behagre, Stevie Ray Vaughan eta antzekoak entzutea ere, eta... Ezakit, nahi bintzat. Eta, bai, nik ezakit, nik zosten merkienak, osea, opak bat erosinun, eta, pues, oi, ezakit. Mitiko Dunlop. Ez dakit ez dazten marka. Bai, nik uste antzekoa diela, milimetro bateko Dunlop urdinak, osea, oi da. Eta ni horrekin komodo ibiltzen ez egia esan. Bai, nire bai. Ez dakit. Diot importantzia asko baten. Mala. Haukezu ez zuen kantutan jotatiron, da, bueno, oindik aerian etxakeat kontzertu egita ez zuen ez eman. Por cierto, haukezu eia kontzertuik lotuta, udan hasiko zeate pixkat muitzen alde hortatik? Eskaini digute, baina esan dugun bezala, lokalian ordu asko aiga sartzen, eta ez gaude enfokatua jotzea, oaindikan, nahiago dugu proiektua ondo egin, abestiak ondo ensaiatu, eta ja proiektu serio bat eskaini, eskaintxe jotzen bagenu nik uste... Bai, ez ginen guztiz horre honeko unian ongo. Bai, eta jotatirokin eskaini zizkiguten pare bat kontzertu, bino, hain azken aldian, inaktibo gaude, eta bertan bera utzi genitun. Galdetu nahi nian hauan, jotatironeo baldaon zatirik, gitarra jotzen nahi zatela, esate zuena, hostia, Hemendek, ondo hortetze zikan, baukezu hola pasarte zailik. Eta baldin baukezue, jo. Hostia, ki cabrón. Zeako, igual, bai, Mr. Polisekoa, bai, nik igual, zinez pentsan bideoklipako soloa, baina nik uste ja ez dakitela, hain dela 3 urte grabatu genuen, falna esaiatu, baina, tremendo triple. Egia esan, horre botan izkian arrautza da, zera, berez, triki gitarrista solista izan, eta solo hortako horri nun, eta esan nun, bai, eta gaina kamara nahi jarri, soloan, eta gize, bela... Hostia. Bela juge gila esan. Ondo. Bueno, bai, joder. Baita, nik izaten una, osea, berez zaizaia ez dara bina. Jolako ez, osea, sin más, jetxiero hoi.
Leheno kostatzen zigun duela Bai. urte batzuk. Nik uste dut hain movida gehiago, rock munduan sartutare, ostra, azkenean teknikokire beste maila bado, eske punkian, bai, baina ja ensaiatu ematen bat zulu lokaletik ta, no muchos problemas, hain jartzen bagea, Bai. hacer escalitas, tala. Eta ripen bat aeriatik, gustatzen zaizuena, edo... Pixkat jendiei, nolaek... Hau zapore pixkete bateko, hori, jaipe. Ni justo estratua dakatela, joko zati garbi bat gero abestia rockero jartzea baino. A ver. Hortxe. Laur prententagarria. Aia, nundi guan juteo jakiteo okin, ja? Eta, bai, ez dakit, nik beste rifatzeana. Eta, bueno, hortikan. Holako antzeko rollotatik. Ez dakit. Arki. Sin más. Guainikan hor dazkau pixkat garatzeko ere. Ados. Bino, bai. Gitarrista gogokoenak, galdetuko izkizuet oin, Euskal Herri mailan eta internazionalki. Gehienez bakoitzatik 5, albaldi mazue. O ez dela gutxi hau. Ja, hola, influentziak, ja, aipatu itezu, baina pixkat zabaltzeko igual, ez? Bai. Hasizu, Bai. Hasizu. Hola Euskal Herri mailan. Ja, Euskal Herri mailan. Nahi bak internazionalki hasita, gero Euskal Herri mailan, edo... Es que futbol ekipoa izango da zan, Euskal Herrian Gorosalbes eta 10 más. Eta gero, internazionalki, es que nahi hola ikutu jatenak, ezakit. A ver, kompromiso batien jarriaz, a ver. Nik izango nituzke Hendrix, Stevie Ray Vaughan, Clapton baita ere, bai Krimen, eta gero bere... Bruseroa, bai. Nei bere garaian askore, Slash, justo aita oso Guns N' Roses zalia, eta bere garaian izan, ni flipatu itenun. Gero nahi Gilmour bai asko gustatzen zai. Eta Tommy Iommi. Tommy Iommi, bai. Bado jendia gira zen. Aztuko ditugunak, bai. Gero jarriko pentsatzen, a ver. Eta Euskal Herri mailan... Andoni Jokegi lehenengoa. Andoni makina. Pintxe harmonikoiek, bai. Jode, jotzegu, gu baina bain elektrotxarangan jotzegu jotaken soloa, eta beha batzutan etortza ikustea. Orduan behak hartzeu gitarra, meka, hauen dio, iteizkio gauzatzen de gitarrai, pero ilegal en 48 estados, como grita, chaval, la guitarra. Joder, qué tipo, como toca. Bai, eta, eske ez dakit, nik Euskal Herri mailan, gitarristan izenak... Bai, a ver, nola, itoitzeko alenguan esan zen utena, eske izena... Jan Mari Ekai. Hostia, makina. Gero... Nik ez dakit. Gero, komentariotan jarriko ditugu. Bihar, YouTube gotzen batzu edo, jarriko ditugu. Da, ondo pentsatuta. Bai, txekeatuta hor Wikipedian. Bihar ezpada osteunean oioko jat, así que... Vale. Igoko jat Instagramea igotze jatenean. Así que horre ugiko zua. Ongo gea pendiente. Vale. Ez dizuten oinarte galderie, lehen aipaudia hau daukezuen ekipu eta hori pixket, baino... Zenbat gitarra dauzkezue momentu hontan eta zenbat diru gaztaudezue gitarra horietan? Nik 3 gitarra azkat, estrato hau, Les Paula eta gero Telecaster badakat baita ere, mexikanoa. Eta Telecasterra eta estrato hau bigarren eskukoak ziren, eta Les Paula lehenengokoa. Eta guztira, kasi 3.000 euro inguru. Hori, 3.000 egin duan pentsatzen nire, Bai. Eta ekaitzu bezala, azkenin udaran lanian egon, enpresa ezberdinetan, eta gero irabazitako guztia horrea. Gitarristan gasa etortzen denean, Gear Acquisition Syndrome, hoilatza izatea hor, nik diru asko baldo betora egia, Ez diat beste izango? Ez, bai, ikuste, bai. Nik uste horregatik gitarristak bai ulertzen gala elkarren artian, somos militantes de la música, azentzu hontan. Eta ni dakat, bajoak ez baitugu kontatzen, akustika, gero lehenengo epifona, lehenengo gitarra, gero dakat beste bat, aitan lagun bateko paritu ziana, eta osai eman ion, ze neama bestela, neama kakatu ingona, etxia dakak gitarraz betia, zakurrare hortik gitarrako ezkatzen, eta bueno, mixo dela, bestia.
Bai. Eta bestela, oain erabiltzetena, telekaster bat, aldatu nula estrato, lehenonakan estrato mexikano bat. Eta aldatu nun telekasterragatik, potentzia gehiago bilatzen edo, eta lespola lehen oipatuetena, eta oain goguak bai berriz estrato hartzeko. Eske berriz, osea, ez da, esplikatuko baino, arazo fuerte dakagu bilok egia esan, arlo hortan, osea, gauzak erostiak. Ja. Nei mango bazenean dirua, osea, nei loteria tokatu eta toen gitarra, osea, bai, geizki. Ludo pataz de gitarra, Bai, pixkat, bai. Vale, baina numeru ez dizte gezan ordiek, aiz. Numerua, eske orokorrian, oain dakaten ekipoana o bizitza guztian gastatuetena da? Oain daukekena. Oain dakatena, pues 2000, 2000, hortikan. Ados. Hau de gaina... Ampliak eta guztioi kontatu gabe. Bai. Ampliak kontatzen. Ampliak kontatu indegik, bale. Bai, estela 1008. Ni bestela ja, bueno. Ja, se te balo ja. Gehiagi, tío. Vale. Eta bauke uste ametxetago gitarraik. Plan... Hori, adibidez, bier loterixe tokatze baldimazak. Bai. Erosikoan bat. Ez que ni beti oso frikia izan naiz, eta nik uste Les Paul Customa. Osa, ni LH6 neonian ja, galdetu ziguten, zein naiz izan handitan, batzuk astronauta, futbolista, nik eman itun 6 Gibson Les Paul Customola, argazki batian, kuadro batian, eta Gibsoneko presidentia o gitarra hori nahi izan, 12 urtekin, osea, ja, pinzadísimo. Nik ezagin, nik estrato bat, osea, hoxe beha ez bada antzeko beste bat, o bai custom shop bat, nahi baliako zian. Nik bai PRS-a probatzeko gogua daka, 335a bai, ezakit, gogua batxu probatzeko, eska azkenean guke gutxi probatu ditugu inguruan, eta azkenean no sabemos tanto, eta igual hobeto, ze bestela bat probatuta, Ja. Perdizioa. Igual, gitarra geroztin aldei zailenetako horiek, ez? Probatze asunto hori lehen eipaudi hau, azkenin probau gabe gitarra bat erostie, eske diru botatzen nahi zen zentzaixo horrekin gatzea izaz. Eske da, ruleta rusa bezala alda ondo batea, baina gezki ateatzen bada, pues gazteatzen ezakitzen badiru, eta zabe guztua zure instrumentoakin, azkenean. Bai, movia gata. Alde hortatik, Euskal Herri mailean etzio, igual, bazauzke hau lehen aipauditxe hau txirula eta musikal dendi eta hori, baina etzio, gola, txirulan ez daukek, bauzke gitarra, bauzke markak, baina igual pixket limitau ezio, ez? Gexen bat metal estetik eta bilatze baldimak. Hoi da. Ez que zuna ja beste mundo da, claro. Osea, gitarras pikudaz, eskemen inguruan ikuste, musikal 72 eta oso gutxi, eta bai, osea... Eta zuek nola itezute, normalian? Osea, lagunen artean jun probatzen gitarrakola, o... Nik esatea, nik neu Chapmanan kasuan, erosinean pixkat itxu-itxuan, eta ondo ateauan, ruleta rusan etzian tirua gerten. Baina, bai, nik usteat orokorrin jende danak hori joela, ez, adibidez, aurrekun nire taldeko beste gitarristik erosi digoin Gibson Explorer bat, eta, jode, probaunean, esate, ostia, haure oso guapoziok, eta juteaiz probatzen, ez, adibidez, nire irakaslik zaukek semikaja hoxetako gitarra jazero bat, usteak Gibson 335 hoxetakoa dela, eta hori deba probatzeak, eta, bueno, ikusi itek, ez, ze feeling, ze soinu baita. Askotan, zomanen daola jartzei, ez, nola sonatzeik, baina hori... Baina eske gitarrako itzan mundua da, osea... Nire importantia fila, osea, transmititu inberdin. Mastia ikutzean, ezakit, osea, komodidadia, me oinarrizko eritzen zait, bestela... Eta taktua, azkenin gero komodez bazaude jotzen, osea, nahiz eta oso ongi sonatu, gero... Gitarrak zure honen atea behar du azkenean. Bai, nik uste baiet. Haukezu egola kontzertutako eta anekdota graziosoik? Hori bai ez da, ez? Urtziero izenekoa da. Osea, gure kontzertutakoa orokorrean kontzertuak ikusi... Zuen kontzertutakoa, eta bueno, nahi baldin badezu ez zehoze kontau ikusi dezuen kontzertu batekoa, bota baita. Albokana, du. Bai, albokana, ez da junginan. Legazpira jotzea ez, eta justo genuen lagun bat bideira, alboka jotzeuna. Eta hemen ensaio eta beti etortzen zen, osea, arrata lokal gurekin batea, eta ingenuna besti bat, hola, pixkat moldatuta ez, alboka sartzeko. Eta hola junginan, legazpira jotzea uda batian,
Eta proba de sonidon zea, bota genuen, justo tipo atorri izan, eta barkatu, norbaitek alboka bat izango dalu, en plan, triple. Eta handikan 30 minututa, tipo bat ola etortzea korrika, alboka mateigu, eta hola xe, eta bueno. Eta gero albokakin jo genuen hor kontzertuan, eta bastante showa izan zen. Eta gero, urtzi kantantiak bai, eske denetik itentzun, osea, kalbos, osea, denetik, osea, roketa, bai. Denetik. Showman. Bai, egia esan zentzu horretan, kriston parra gota izan txugu. Eta ez dakitzu gehiago. Eta ikusitakoak, pues que... Han pasau cosas, beti, joder. Ni batzen naiz behin, zera, gatillazon, junginan ikustea gatillazo garai, gaztetan, ez, dokara, eta kriston punki pila, zehon bat, baino, igualtze, 200 kiloko punkia toskazo bat ola, eta zagon kamiseta gabe, eta ez beti atripa guztia. Eta olako batian, zera, pogo bat, eta urtzi justo kantantiai, bultzazioten, baina tripa jantzio, baina, bueno. Le hizo cositas, bai. Eta, izan zen ikonikoa momentu hori, osea, bai. Eta gehore batian, justo Valentziako talde batekin txiladik, justo Mogamo Donostian, ondu ginela, osea, behaiekin jo genuen eta hola, eta, osea, laukatu jun ginen kontzertura ikustea, gehien ez zengo ginen, 10 pertsona erola. Eta nik igual bizitzan nobena pasauten kontzertutako bat izan zen, osea, gehor kalbo kolektibo bat ingenien, bateria bilutxi jarri zen, denetik, osea. Bai, osea, kaiunboak hartu, bota, kanta bakoitzero zerbait kentzen zihun, igual, lehenengo jertxia, gero kamiseta, gero galtzak, eta azkenin kantontziak. Osea, lo más rock and roll, osea, actitud a tope. Total. Bai. Brutala izan zen. Hori izango geitzen dela eire kontzertu gonena, ikusi dekena? Ego beste bat bauke gola... Bai, bueno, osea, ikusi eta jore bai jo genuen, gaina justo, lehenago, eta, osea, bai, nik uste baietz. Ez que, hoi izan zan intimoa, osea, nik igual... Petit komite, total. Bai, ikusietela igual, pues ez dakit, Guns N' Roses bat ikusi nuntzean, San Mamesen, eta hoi, pues, espektakularra, ez, ikustezu estena tokia karrik, eta, esatezu, konzertazo. Baina, la momentuak azkenean, nik uste kontzertua diela momentuak, lagunekin ematituzun momentuak, eta... Nik uste horrek markatu zigola, osea, jende gutxi, pocos pero locos, azken. Bai. Eta gero hemen, bai, justo el quinto contenedor jozunean. Andonikin eta hor, bastante showa izan zen. Ez que horiekin beti showa. Ez que Andonikin beti zio showa hori asegurao. Bai, ezagit. Hola, batzu remarkatzarren. Bai, zure kasuan baten badakazeola, honik entrevistaz dizutina, baina. Nik zabat kontzertu bat oso maitia, etxaia ze urtetan izenuan, baina oindik hile luzi eta utzi gaben aukean, Zutar Ibarrako gaztetxin. Eta, klaro, Ibarrako gaztetxeko estena xuan hau. Eta nire txoan primera filan da, Marin Solue arpeide, benetan, metro erdire, eta ni behai tapinen gestu etxera, behar tapinen jotzen hor neregin da, momentu hori zabat oso maitie, bai. Gero Sabelek nire... Bai, bat badakate, bai, gero kontatuko, baina bota. Ez, esan berrian gero kontzertu honako asko ikusitxatela, Resurrection Festea 3 aldiz nauk, eta klaro, hor azkenin ikustetuk taldea profesionalak eta eszenaxun soinu aldetik eta pizona hora bat, adibidez, Gojira bat, dezautze zuen Gojira, Gojiran kontzertu batek, locura, Bai, brutala, bai. Bani goiko, enmentatu behar duzea, Gorosabelekin bakatela anekdota bai, nahi zea, beti esatet Gorosabelek nahi argazki bat eskatu ziala. Junginan ikustea gala, gazte garaitan 15 urtekin, araiara ikustea, lagun batzun ditu nor, eta Zuta harre jotzen zuen, eta ikustea. Galdera bat ingoiat, araia araban. Bai, oida, jaurain ondua. Jotakeko kantan batematek bengala bat ateazian da Gorosabel txinau inuan? Naiz gogatzen. Nik urrengoa kontatuko nuna, 15 urte eta sako txupito, kriston anakan, orduan asko naiz gogatzen. Vale. Eta justo bukatu kontzertua, eta nik kriston lata ematen, baina bukatu igual, 5 minutu pasa, eta aitor, pua bat. Enbesteko lata eman ion, torri zela tipua super majo, itzein zunekin ezakizei pua eman zian, eta beak esan zian, argazki bat atako gu? Eta ni hor, bueno, eres mi padre, bai. Eharra.
Ez que nion induan araian baita, haundala, txaia zemat urte izango, joan, zemat urte dauzkeek. Hau izango zen 2014 o 2015 o... Bai, nik uste kontzertu hortan egon itxeala, araian. Bai. Ja kalboa zedoela. Bai. Izan zen, bai, lehenengo kontzertuan nik Zutagar ikusi ja, Durangoko estuan, eta Greñakin, junintzan ikustea proba de sonido, eta metalero batzuk etokan dela, hostia, eta nik hau ezin dia, teloneruak, eta ikusi hola, eta hostia, Zutagar kaluak, jola, eske pasa, presio bat. Ikusi nia leleo kontzertu Gorosabel rapau da, ero, tipu ertentzian estena xoa preparatzea, gano hola, ez hijo diu, beadeki, en plan, bai, hola. Ez hautzi kostau da dana, hostia. Bai, neria igual. Zongi. Zutagarren kantu favorito igual dauek. Ja, aipau hola Zutagar. Nei... Ezakit, beti gustatu izan zait, bai, zuzenekoan, baino amaren negarra. Iruditzen zait, nazteula, bai, Zutagarren alde, pues, balada alde hoi, eta gero traia, osea, eta gitarren sonidoare, brutalisimo, nola jotzen tipuak. Eta berritatik ere, bueno, justo berritatik, osea, maitasunari nola, pasioa, azken diskoi baladak dienak hor nik azpimarratuko nun Bowiek denborari, Bowiek denborari kistonak. Brutala iruditzen. Bai. Eta bestela, ezakit. Baitare jaiotze basatia da olakoak, nigotzena entzunun lehenengo aldian, wow. Aluzinatu abetu nintzela. Dena musikala, instrumentala. Akerbitzek ezateik, Akerbitzek nire lehenengo gitarra irakasliek, gabon Akerbitz. Hau partistak, Zutagarren kontzertu egonenak amoroton dudipa, ezateik. Broman jotzean, junberko ego ordeon. Bizkainuek. Eta haupa Mikel, gabon. Bueno, jak gusto pertsonalan zea haure pixket bukau di, hau, txaiat zehose geixo esan nahi dezuen. Beti galdetzea gatola zeuek zehose geixo esati nahi galdi mazua. Nik ez. Ni orokorrian guztu bat. Vale, ondozio. Gero beti ongo da etxe iritsi, eta hau esan behar nion bestia. Ja. Zuzeneko gauzak. Ja. Ja bukatzen gutego pixket, azkeneko atala izen hori gori. Euskal musikin egoeriei buruz, edo pixkat daita musiko izatie zer dan zuentzako, esperientzi ukitu zuen, adibidez, jotzeako ordun, pago aldetik, organizazio aldetik, zuek orokorrin esan da nola ikuste uste estenia? Metzuzu bota? Hasi. Vale, nik orokorrian, ezakit, ikuste ditut bi estena edo, bat dela, pues, esango nuke estena ofiziala, dela, pues, bai irratiek, bai telebistak eta bultzatze dutena, eta beste bat pixka eta undergroundagoa. Horre bai naztuko nituzke, ezakit, nik ikuste eta adibidez, imaginatu, rigian, pues, euskal regean, bakate, bai Moskutik, bai Bonbereneatik, hor badago, ezakit, estena txiki bat, eta hoien artean komplementatzea. Eta punkoian bai, osea, hoen ikustezu, eta jende guztia ondo ematea, kontzertuak elkarrekin beti dituzte, eta juteia, lagun esto bada, azkenean estena sortze dutena. Baina nik bai ikustetela gure musika behintzat, roka bastante pobre alde hortatik, esango nuke. Iruditzen zait eskezakit. Piskat, bai, igual, umezurtz gehatu gehala, o referente gabe, bueno, referente gabe, Zutagar eta hola, baina referentek gazte berriak nik falta motatzea ditut, eta berro hain atatzean, una última ola de rock and roll Euskal Herrian edo. Azken nire guk sentitzegu modu batian ez dakagula, ez dara laguntzen digun estena bat edo talde antzekoak edo, eta zentzu hortan, gaitze esan duen bezala umezurtz sentitzen ga pixkat. Eta gairu itzai gure bai adibidez, rodeo edo dena edo antzeko taldeak, osea, pixkat metal izaerara bultzatuak oztenak edo. Elkarren artean juntatzen dira eta estena txiki bat iteute, bino azkenin de, ezakit, osea, ondoko herritakoak dira edo ezakit. Zentzu hortan lotura gehiago akatea. Hemen oarzo aldean, osea, eske giroak, osea, nahiko pena emateo gila esan, osea, ez dago zirkuito hoik, osea, ez hori hartzunen gaztetxea ez horeretan bai, baina beste herritan, lezonta, eske ez dago. Orduan, aukerak bai, pues, jutentza jotzea Donostira, o gehien bat, nik uste Gipuzko aldetik, o Iparro aldetik, baina, osea, tristia bai zure etxian, ez izatea olako soportetxo. Bai, eta azkenin, gero, ezakit, Deban, edo Gernikan, edo Bilbon, edo Astebururo azkazu kontzertuak, edo bintzat kultura emanaldiako lokesea, eta guk hemen inguruan, eske, igual bila betetik behin kontzertu bat aurkitzen mazu, suerte. Eta zentzu hortan, ikuste gula falta bat dola, edo, unifikazio batena, edo. Ezakigu. Galdetzeik Mikelek, esateik Mikelek,
Zutagar, 80garren hamarkadako hasierako erreferentea dela, berririk badago, edo zuek aipatuko zenukete zuen estenan, edo punk rock, hard rock, metal estena hortan, nola talde berriren bat? Nik, nik estena ikusteten bezala, junginan justo legazpira ikustea bai Anker, bai rodeo brutala dia, bai, asko gustatzen zaigu. kriston direktoa dakate, ez da zuta ikusi, jun ikustea ze merezi du. Ta, justo, eske hemen inguruan, oantxe bertano hartxoaldean, nahi dia sortzen talde pila bat, oindikan ez dutenak ez eratea, baina baitugu 12, ex autobus magikoa ezautzen taldia. Bai. Pues oain ningo dute rock talde bat, en plan, rapa kinta, oso proiektu guapua. Ta gero bai, gure lokal inguruan bai, rock estena badago, lezotik ta mogo ta hauek, gonapeka... Bai, ze bado, bino... Ez dakat ez tare izena edo... Asko handikan sortu gabe dago estena, orduan. Ni beti ando niri esate jo, baina beti... Bukatze larun batean, tabernako barran, pena kontatzen, eta esaten, estena sortu behar da, Euskal Rock and Rollak, guk sortu behar dugu, gazteak ez digu emango, edo irratik ez digu emango, eta azkenean nik uste rock and rolla beti izan dula underground punto ezakit, rebeldia edo, eta nik uste neurri batean bai igual galtzen nahi da esentzioi. Euskal Rocka esentzioi, ezakit. Bai, eta gero Nikola ere bai, gustatzeizkigun talde bat azpimarratzeko eta hola, Siberriak dienare justo aukera izanun zuzenian ikusteko, eta dena deitzen da. Justo gazte batzuk diela. Nahi justo ekaitzak santzian beak ezagutzen zitula tal, eta nahi aluzinatuak utzi zizkiaten, eta placer bat izan zen behai entzutea, eta sanien pasada bat iruditu nazute. Eta ez dakito iseke hori... Thatcher ez taulare, bai. Bai, Thatcher... justo, azkenin iruditzai gure bai, igual 30-40 urte guz hemen punkoi estena horrekin, edo rock radikal basko izan zen hoi, pues guaindikan ezakit, Mateu, nahiz eta askoi gustatu, ez gala hortaz despegatzen, edo hortatik zerbait berria egitea, pues ez zinezkoa dela. Eta bai, adibidez Thatcher edo antzeko taldea, pues iruditzaigu, nahiz eta estena horren parte konsideratu lo que sea, ezakit, beste aire bat manjot edo, beste hildo bat hartut edo remarro. Bai, Thatchersek bat zaukek, nik postoi bezala, azkenin etiketak mierda bat ditu, baina nola definitu berko danean, azkenin iruditzen zite asko edateula oitik eta punk rocketik, baina baukala zerbait berezixe, edo baukela zehose, ez? Bai, eta azkenin de, gero estena horren parte dien jendeai gustatzen jola, askotan hori izaten da zaienaz, ja belarria asko kinakate soinu batea, eta hortik atetzen den guztia, retxazatu iteute, edo ezekit. Bakizu adibidez Thatchers gaztean entzute ala? Bai, desgraziz, zorionez. Bueno, niretzat desgrazio bat ezte, niretzat, en plan, eskerrik asko, zehose jartzeatik behintzet betiko musika, hori ez, aipau duzten estena ofizial hortatik kanpoa, ez? Entzet zehose. Bai, alere, ezakit, gaztea iruditzaigu bai, ezakit, ez digu guri representatzen gazte bezala edo ezakit musiko bezala. Gehiago iruditzen hau igual 15-14 urteko pertsonentzat indako irrati superguai bat, eta beti musika internazionala eta antzeko, ezakit, gustatzen dizkigun gauza jartzen txunak. Gazteako musikoak gehienak entzute dituzu, eta musiko bezala kriston kraka dia, hori ezin da ukatu inolaz ere. Bakarrik, nahi iruditzen zait, Euskal Herria bezalako herri batean, ezakit, estena idela bihurtzen oso pijua, oso, ezakit, Bai, ulertzea eta la perfección, bai. Ne ustez musikak necesita kalle, azkenean musika artea den momentutik, herrian espresioa da, eta ez da ente handiek edo jarri nahi duten zerbait, o inposatzen duten zerbait. Nikola ulertzen. Bai, eta azkenin iruditzen gazteak ere asko saltzen dula mainstreama den hoi edo. Adibidez Thatcherse bai, goizean oskorri jartzote gaztean, bino atezuten udara hasieran, mantzun kriston pelotazoa, eta gero, udara bukaeran konturatu zienean gazteakoak mainstreama zela, orduan guazen goizean oskorri jartzea, eta llegas tarde. Hori totalmente ala izen nuan, bai. Eta igual, Chill Mafiakin antzeko zerbait gertatuan. Chill Mafiak espazien olako bombazoa man YouTubeen da... Bai, etzen berdila izango. Horiek. Adibidez, Chill Mafian aldetik, nahi eta trapa edo rapa edo antzeko generoak grazia asko ezin. Gero iruditzen hau bai originalak diela bere
ez dakit, bueno, ideiekiko edo jarrerakiko, eta ez dakit, aire fresko bat bezala iruditu zian, bai Euskal Herriko musika kontekstu honetan, edo. Bai. Niko, gehien bat, osea, ni zoze destakatuko banu musika hortatik da, osea, ikuste delak ez de kai, osea, ni reala iruditzen zait, altzaizu ondo iruditu, geizki, kritikagarria dena bezala, eski son puros, osea, pentsatu dutena esan iteute, eta nik uste rockak pixkatu galdu dula, osea, ez dakit, rebeldia hoi, osea, ez dakit, gero bai, oso politikoki zuzena. bai, eta direktuak bai, jo, eski ni pixkat, eski ezakit nazkatuan ahon, baino, igual, talde metal bat gaztetxe batian, eta ni, eski nik bizitu iteet, osea, ni asko gustatzen zait, baina da igual, talde bat, dena teknikoki super definitua, baino igual denak estatiko eta horrela, eta kuadrillakoa juteia, eta aspertu iteia ez baute gozatzen musika, bai. Ja. Nik uste rock and rolla behar du, la potentzioi direktuan, eski bestela Spotify jartze, de romper guitarras, de ez dakit. Quemar cosas. Azkenin gehorea adibidez punko hoi estena horren barruan, osea, Revert, Kuero eta holako taldeak ere bai baude, eta, osea, nik ikusi zaintxu, eta zuzeniarea ikusten txuzu, eta, osea, inorrez da geldioten kriston mugimendua dota. Azkenin horrek inzitatu iten dizu, ez dakit musika hori beste modu batean ikustea, edo. Eski niretzat rock and roll es actitud. Bai, osea, eski hori ezin da negoziatu. Aldezu beste dozer negoziatu, baina jarrera, osea, estenatu gainean, hay que comérselo, osea... Bai. Da, besteik. Hori alaek. Eta hoi, eta gehien bat nik esan nahi nun, hoi, osea, bai pixka deitzea, baina... Ez dakit, rock estena nik uste eske beti esategu, baina inbar degula zerbait, osea, ni behintzak gogoakin, no? Ikuste jendeare gogoakin dola, bakarrik ez dagoela antolakuntzaik, dena dela oso por libre, eta nik uste, ezkenean, osea, gurela artean laguntzen bagea ze politxe aldela sortu, eta cuantos más mejor, osea, fuerte go. Bestela, bate jotzen badu bai, talde bat punta batekoa, bestia bestekoa, eta ez bakate kontaktoik eta... Hola, azkenean gelditzea, pues hoi, kontzertu solteak bai, baino estena bezala, porre bezala. Dituk sortzen, hola, elkartasun ideia batzuk eta ditu gaur atatzen adibidez, Basque Underground Metal izeneko talde bat sortu ditek ankerreko jendik, Hellwatcheko teje, eta bueno, hola, Euskal Herri mailako banda desente juntau dituk, eta usteat Legazpira juntzineten kontzertu hori BH-ek antolauteko zerbait duela. Gero baita, hemen etorri ban behin, Hegazkin taldean kantatzeuna, Izuo, eta... Iparraldekoak intzakaten horiek, zeo... Iparraldekoan lagunaek, iparraldekoa dituk Diablo Kiwi, baina bai, baina horiek zaukatek Mukuru izeneko kolektibo bat, eta kolektibo hortan juntau dituk talde ezberdin batzuk, eta bai, nik uste gaur egun hori dala bidie, eta zeia inbeste talde zaudek baita, taldeak egon asko zeude, kontuadek kontzertua jatzeko ez da hola iguala inbesteko aukeraik, ez? Ja. Eta gehore adibidez, osea, jende askok du ohitura, ezakit, jo que se, La Polla Recordse jotzen du, bestia jotzeu, eta azkenin kontzertu handitara jende asko jutea, igual jo ordaintzea 40 euro, 10 edo 15, osea. Eta adibidez geho, pues, kontzertu txikita edo gaztetxeta edo jendeak ez daka ohitura juteko, naiz eta pues, igual taldiak etxulako ezagutzen, o lo que sea. Eta nik bai, bultzatuko nun jendea, osea, ere bai, azkenin, naiz eta ez ezagutu, pues, entzun, eta ordaindu berbadare, pues, ordaindu, osea, bestela azkenin, ez da, ezer lortuko inoiz. Ni kuadriakoak inta izan, tola, bueno, diskusio txoa, azkenian, jo, entrada 5 euro, eta jendia ne kuadrian taula, no pago, no seke, tu. Txildo, Osea, que te cuesta un cubata, osea, gauian zenbat diru galduko ez du, gutxinez, osea, kultura sustatu, osea, oinarrizkoa, eta nik uste gu musiko bezala ere bai, kontzertuta jutea, eta ezakit, estena ezagutzia, lagunak itea hola, palik ematea, azkenia, baina, ni oso garrantzitxo eritzen zait. Igual baita musikari izan da, ezagututa errealitate hori, ez zaik hainbeste kostatzen, entrada hori ordaintzea, eta esatea. Hori da, bai. Esperintzi txarrik izan dezue hori kontzertu matemateako orduan pagoekin, eta hola, zerbezatan ordainduko diau talakoak. Normalian bai, baina hori normalian gaztetxeetan taula, eta bueno, azkenean... Bai, gaztetxe baten... Hori da. Eta nuke, kausagatik ondo beti. Bestela, nik uste normalian nahiko ondo pagatu ikutela. Eta ongi tratatu igute beti, eta ezin gak ejatu zen. Alde hortatik behintzat, ez dakagoela... Ados. Esan? Ez, igual hoi, beti mugitu izan gehala, bai, igual ez gala aretotan hola moitu izan, beti gaztetxe girotan,
jaietan. O txosnetan taula, eta nik uste diferentia dela, bai. Osea, ez da kultura ofizial, bai, igual etxeak kontratzen dizula pagatzen, orduan. Ja. Barrikadas. Hor ja mal asunto, Bai. Bai, hola xe. Hala. Etxegiat, momentu zola etxaugat, txitek beste galderaik etortzen hola... Bueno, Jota tirokin gaztean eo sonau dezue, o irrati maten sonau dezue? Herriko irratian, bai. Justo dakago hemen alternatiboa, eta gaztean nik uste, planteatu ere ez, baina, bueno, nik uste ere ez dela musikalako ez da hondi bat, ez dakit. Nik hor gero bai beste duda dakat, ez dakit, igual ikuste ditu taldea gaztean, pues igual letra moderatuekin o letra batzuk, pues oso abstraktua, limones, peras y árboles. Eta sartze ja, baina gero igual dakaz imaginatu, kale kurdangak bat, violentzia, YouTubeen kriston bisita pilakin, eta azkenean euskal kulturan esponente bada, ez dezu sartzen, zeba, zensura puntua bada olako, bai. Eta hoi, eske oso triste eriten zaitegia. Hori, nik etxegiat, bueno, hau, sin más, nik Twitterreti eukinean pixkat movida, Txilmaziago kilikikin, baina kilikik esan zian gauza bat, eta arrazoi oso matezo bat, tipuk esan zian hori, bulego haitzen egon nuala, eta esatez jala, joder, letranak ditu, blanto, buen rollismo, jijijaja, launekin ondo pasau, eta nik uste bai ikuste ala talde ofizial edo mainstream askotan ez dila guztitzen. Eta kilikik esatez jala, joder, bizi diaun egoeran, ja, hainbeste emozio negatibo zaudek akumulaute ez, jendingan, eta ez ertetzie talde bat ez degena, me cago en tu puta madre. Ez que hoi da. Etxekiat, xelebrideak, ez? Bai, eta azkenin denare ez da horren polilla eta gutxio gara jontan, osea, ja bizitza nahiko nazkagarria, eta, pues ez dakit, pandemia hontan gaina, osea, ez dakit, nena, iruditzen horre elkartuko gara berriz, pues jo. Guk azkenean, Deien ederra izango den. Bai. Es que el ser humano es inútil de por sí. Udara hontan ebae, estoy famosona, no sé qué, en la discoteca. ¿Qué discoteca? Si no ha habido, o sea, si no nos dejan entrar, ¿qué me estás contando? Eta komentatzeko pixka, gure, kilikikin pixka ematen gara, ezautu genuen ben, izan genuen aukera, eta nahi, osea, ikustez igual Twitterren eta figura, pues, haundi bat bezala ikustezu, eta atzutan, pues, bere, ez dakit, polemikoa da, horrez tego. Nerekin pixkat pasainoan, kabroia, Tipuak, nere karetoa jarri da, osea, me estoy hinchando a follar, da holako, izatek, tio, zen necesidad, Es que hor forma gehiago, hor igual ni sartu nitxean, no te los vas, azkenin izenon pixket, hola, etxean, hola, malentendido bat, geruta ondixo jen junuana, baina, ja, joderri, gauzeak malentendido bat, osea, nere karetu gin, baina, bueno, sin más, ez tiat estare nahi odiau, tipu da. Ez. Gukoi, nik esateko bintzat pertsonalki, holako jarrera ikusi nitun, eta ni pixka banakan, en plan, a ver qué rollo me trae este. Aurreiritzi bat. Oida, Tatxersen egon ginen, justo ikusta jun ginen Donostira da badabara, ginen kalian kuadrilla guztia eta tipua etorri nintzen. Eta gurekin behintzat... Superra deitzua eta... Super persona naturala. Eta nik uste naturaltasun horre kite jola bai... Ez dakit, oantxe bertan estar pegado, o sea... Te puede gustar o no, baina es que... Hablan de la calle, hablan de realidad. Bai. Nik adibidez, hoi entzutiat, igual, bai, punkia, no hain don, esto ba, ni kritika pixkatiteko punkai, ez dakit. Imagínate eskorbuto gaur egungo garai batian, donde pues, dauden restrikzio guztiekin, pandemia global bat, eta ze letrak ingo zitun. Eta nik uste zu punk estena, eta dena hortzi, erio, bestia, dena hola, ez dakit, mitologia. Nei mitologia asko gustatzen zait, baina nik uste bai, eski norbaitek esan behar duela, osea, jarri behar diela... Mateu letraldetik estandarizazio bat, mandela ere bai, eta denak, osea, bideratu aztela gauza berdinetaz hitz egitea, ez dakit. Eta bai, zentzu urtean igual, pues, chill mafiak ere, pues, ez dakit, igual, naizta gauza batzuk lekuzkanpo esan o lo que sea, pues, igual, kritika zuzena, ere bai, azkenean. Ez su papel, azkenean, joan a ser polemiko demora guztia. Bai. Eta sartzen bazea, eske behaien joku da, azkenean. Zaila da, osea... Ikasinean. Mucha calle, bai, bueno. Baina bai, arrazoi daukizue, txilmafia bai izen dekela, nola esan, nola... Piskat, zaplasteko bat igual, ez?
Lan espabila. Gero baita esan berraziok oso rebeldeak eta zaplastekoa eta revoluzioa, baina gero baita ere lehenengoak izan ditu pixkat sisteman integratzen eta guztua zeude, ulergarria dela baita, ez? Esan nahiat, ik naiz eta rebelde papel hori euki, ikusten mek aukera musikatik eta ite guztua etxegen hortatik bizitzeko, igual esate, bueno, praka jeitxiko izkiat eta aurrea, ez? Ez que gu beti planteatzen genuen, igual zaginean supermerkatuan lanian eta hola, esaten genuen, es que niko hain kritikatzea talde bat porque se vendan, cuando a mí nadie me quiere comprar, ez dakit, etortzen daula produktora handi bat, ni hemen lanian, ez dakit zenbat ordu sartzen, super esplotatua, eskaintzeit kontrato bat, zingo zenuke, musika edo bestia. Nik ulertzait, printzipioa izan behar dela eta defenditu behar dela, baina bestia, nien naiz edo inoiz egora hortan, eta kritikatziare pixkatatzen zait. Osea, como ir de... Si no soy nadie, ez dakit. Osa, gero ere zure egora hortan aurkitzen zan arte, pues ez dakizu. Zer den ez dara presioi sentitzea, ez da azkenin jende asko agazu gainean pendientere baita. Ez dakit. Kontra esan askotan altza eroi. Pero ez dakit. Normala iruditzena. Ni uste sortu behar dela euskal talde bat, ola, osea, que rompa, osea, que diga cosas, ez dakit. Osea, deitzeiet publiko guztia eta zeo baizuen taldeakin, osea, bueno, apoiatzen behintzat, eta nahi dugu entzuntzio ze, osea, berrilla, bai, sonidistikoki, bai, letretatik, bai, mezualdetik, eta nik uste behar duela Euskal Rockak olako talde bat. Bai, ez? Ja, bai. Etzaiaz esan behar nian, jode, ja buru juntzite, tio. Ja, inbeste gauza esan da galdetu itxiat. Joder, a ver, zuek esan zehoze bitxartin. Bai. Ha quedado buen día. Ya gau ez. Vale, ya está. Esan bernean, igual hori dekela musikarien prekaritate egoeran islada bat, ez? Nik ez nau salduko, baina, bueno, saldu berra baldima dago hortik bizializateko, igual merezi dikela, ez? Zebestela oso zailaek egan dola esan. Bai, ontaz bizitzea azkenean. Eta gaina euskal estenan, osea... Kasi ezinezkoa. Osea, adibidez Lierreko gitarristakin hitz egiten zenuna. Osea, azkenin ez bau atzetik, bai, igual nago, gobernuan aldetik, o talde bat, pues guztioi finantziatzen duna, edo azkenin laguntza bat maten jona, pues bai, musikari guztiei ezinezkoa, ontaz bizitzea, osea... Azkenin ezakit, errealitate bat da baita ere, osea. Azkenean, osea, musikatik bizitzeko, estudiotan lanin, o tekniko, o irakasle izan... O, ba, eski talde batetik... Danak batea. Edo dena batea, eski jendea hola badago. Bai. Eta tristea, oire bai, tio. Azkenin ezakit, dakaguten jorra amets bat, edo ezakit, gustatuko zigun hobi bat, hor, noiz baita realitate bihurtzea, bino, nahiko hipotetikoa. Bai, nik, osea, musikan, no sé, nire helburu baintzat ez da diru bat, da pixkat, bueltatzea musika, nahi musikak eman diana. Hortzen baiet porcentaje txiki bat ematia pertsona bezala, ni hor pozik eman naiz. Respeto ira zenbat ingurukoena, nire nahikoa. Bai, nire kasuan, osea, azkenin betia sentitzea eta mate izuna voltatzea, tio. Garrantzitsuna etxekean horrekin disfrutatzea, ez? Eta... Bai. Nik hori, pixkat aipatuz grupo ofizial hauek eta ni batzutan pentsatzea temenan. Tipo hau benetan, tipo nahi dauen kalidade musikalakin, guztu haziok talde hontan etxeuna etxen, esan nahiat. Hor ja baita ze puntotaino gauzaak saltzia, baina behintzet guztoa etxegen musika bat etxia, baina disguztoa etxegen musika bat egin saltzia hori ja irutu zitek, pixkat... Ez diat izenik eo esan nahi, ez diat ez dara pertsonalki eo esaten, baina irutu zitek egon goala jendie, esateuna, esan ebeat izen bat, adibidez, Belakoko Simun, Belako gitarristaek, eta oin beste talde bat sortu dik Lukiek, non beak abestuta kantatze egen, ez? Hor igual, tipue izen lege baina aspertu indala, eta oin beste soinu batzukin nahi dikela esperimentau, izen lege bat, tipu benetan motibatze xona dala, bai, Lukieken etxe nahi gana, ez? Eo ez, esan nahi. Nik hor gehiena daka duda, eszenan, 2010ko hamarkadan, trompeta jotzen zuten talde guztiak, oain delana elektropop iteute. Denai behaien etxian okurritu zaila influenziak izatea eta musika egitea, o badago hor eskubeltz bat, nik ez ere jarri nahi hola pixkat. Hori kurioso, hor tekla bat sakaudek, eta hori kuriosoa, adibidez, eskak egiten batek egiten zuen musika, gaur egun egiteikena... Oain indik egiten.
O ETS eta... ETS ere, bai. Es el mercado, amigo, esateik Mikelek. Katin. Eta adibidez, untzak eman duen jiru ere, azkeneko diskontan, etxaiat entzun dezuen. Julieta Benegasekin ta hola, ez? Nik izan entzun hon. Nik ez entzun. Nik ez, dutxe egiten. Ba, pixkat pasau dituk, nik ez asko entzun, Baina pasau dituk, betiko aldapangorako eta mitiko ritmo eska hoietatik, beste gauze batzutea, pixkat poperoa, hasi dituk experimentatzen beste gauza batzukin behaiek, Ez que nik uste azkenean urtetan gora zoazen bitartean normala gusto musikalak aldatzea eta estilo aldatzea. Baina nik uste, eske ja hemen ikuste, ez dakit, aliziente bat oso komerziala, igual ikustezu berri txarraken azkeneko diskoa, pues lehenengo nik konparatzen zu, eta esatezu, es pop, baina eske oso ondoina do, ikusten da musikalki, kompositiboki, badola lan bat hor, eta ez dula bilatzen igual publiko erresa dola, igual katedral bat abestia, bai, baina gero hor daude temazo batzuk, pues zuri eta holakoak, ez dakit, ikusten dela esentzia hoi, azkenian. Bai, azkenin behaiek ere ez bilatzuten kanta horiekin, zein den bere musikalki dakaten ideologia edo. Adibidez nik uste, bai, ETS-eko bestia txkakeitan hauek, bai, gustatuko, igual egiten dutena edo ez, bino azkenin ikuste fondoan dakaten intentzioa beste bat dela musika horrekin, bai komertzioa egitea, ezakit, irratian jartzea, bestelako. Ja, canceladísimos, gaztean ez digute hartzen, Hobeto. Bai, gorka aipatu duk eta bai, azkenin normala, ez? Egoten maiz, 20 piko urte, 30 urte musika talde baten, eta hori gaina gorkak pertsonalki katamalo eta peire mansere uztartu ditula berritxarrak egin, ez? Eta zuta garbeak metala izeten jarraitzei, baina ez berdina jaiotze basatia homo sapiens, nabarmentzek, ez? Eta nik uste hori naturala dala eta normala dala. Zuek adibidez, jota tirotik aeriara horre salto bat emango zu, ez? Estilistikoki. Bai, evoluzioa, nik uste bai pertsonalki eta bai talde maia maitare. Azkenean, gukoen 23 urte ditugu, jota tirona beste gidatzen genitu 18 urteekin, pues, antxertan representatzen gute, pues, bueno, bere garaian, bai, no sé, beste... Bai, beste ideia batzuko, ez dakit, beste leku batian dakago igual buruare, bai. Ba, bai, ordu terdi india hoia, nahi bat zuen amaitzeko zehoze gehiago komentau, hau dezuen momentua. Nola bodatan esan behar dan hori, hable ahora o calle para siempre. Hoi da, ni lehenik eta ben eskerrak eman, aukera honen gatik. Zuei. Bai, eske holako espazioa benetan oso garrantzitsuak iruditzen zaizkitela, eta jendeai animatu, Bira, etortzen bazazte parrandetan o kalian o gurekin hitz egitea, gu super gusta hitz egingo egu. Azkenean, ni beti esatet, parrandetateatzen aligar es un pringao, pertsona hoi, el crack liga, un marnes, un miércoles, parrandetan komeme la oreja, no la boca, hola izan behar da. Eta ni musikaz hitz egin nahi, eta alde hortatik animatu jendea, bai estena sortzeko, adibidez, hain komentatu jazuna, nola, underground metal estena bitan, hau entzutiak asko posteit pertsonalki. Eta animoak eman jendiai, kanal hau seitzeko, eta gehien bat, follow. Oida, follow. Aportazu, Primeko zera. Oida, eta norbaitek donatzia solo entzun nahi degula, zuta garrena. Gaur este metxero preparatu anakan jotzeko, eta bada... Gaur este garpidetza egion, pena bat, baina ez da ezer gertatzen. Eta gehien bat, gora euskal musika, eta... Hau pasu, Hau pasuek. Ez berdina, mi esker bai aukera honengatik, eta gure frikismoare bai zabaltzetik hemendik, oso guztua ongan ikuste bilek. Eta bixe, eta egurra, tio. Espero eguzurire... txapa asko zeman izana, guztua egon izana. Oso guztua hona, bai. Beti joten oso guztua izan, ze hori nire friki banauk eta... Gure artean ulertzen geha. Horiek. Igual kanpoko batek esan mik, hauek ze hostia handitu gordu terdi, gitarra Gibsonak gora bera, baina... Baina guztua batzuk. Hori, amaitzeko eskauko izuet, etxakiat, gitarra bat egin zaudete, eta normalen ino idea dola pixkat zuen improvisazio bat utzi, eta ja jungo baituk zitalko zuzenean ziok, eta ingo zeu raida, bermeako tipo bati. Zitalko. Horiek. Eta nahi bat zeu zehoze improvisau, Bai.
A ber, zeatetzegun. Tricky Master, Zenbat inot. zure gauzak. Arki. Venga, ba, egon bat, Jugi. Eskerrik asko daratik eta Zuri. beste bat arte. Venga. Raida